Aitor, ni prest, zuzendari jauna. Bai. Nahi dezunean. Venga, ba, pasen, Bai. Bai. 5, 4, 3... Bueno, ze moduz, Aitor? Ondo, oso ondo. Baina aurtengo edizorako igualez, Datorren urtean, no? Datorren urteako? Bai, nik uste baiet. Erantzun hori etetek asko gustatzen, Ez zaite gain ondo atea, urren urtean edo berko gaitu. Nia! Kaixo lagunak eta Aitor Arena. Ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Gu, ezin jo, hementxe, txori malua nahi tempiskat. Bueno, umorea labur. Arrigorriagan topatuko dugun jaialdi bikaina. Zer izango da zehazki hau? Ba, umorea labur, umoren korto da Arrigorriagako umorezko jaialdia. Fil labur emanaldia dauka, baita bakarizketak, antzerkiak, denetarik, baina beti komediaren inguruan murgilduta. Noiz hasten da eta noiz arte iraungo du historionek? Bai, jaialdia hasten da abenduak 15, bai. Bukatzen da abenduak 20, eta astebetez hor jendeak disfrutatuko du gure Lombo aretoan, Arrigorriagan, eta primeran pasatuko du. Bikain, zuzendari bezala, ja txitxarek martxan, ja dena prestatuko, azkenengo ikutuak edo... Urduri, xamar, bai. Baina, uste dut hemen urduriago egongo nizela. Baizea, zukaldatzen gauza hori dana pasatu iten dira. Ingo deuna da, ikusiko zue, profiterol batzuk, bakaileu brandadakin, eta saltxa jarba pikillona, eta aldi berian kontatuko jat, zetopatuko duen zehazki bertan, bale? Primeran. Adi lagunak, umorea datorreta. Bueno, lagunak eta Aitor, osagaiak esan aurretik, astebete bakarri falta da, abenduak 18, badakizue, maratoia, EITB-ko maratoia handia, eta aurten leloa, bizibedi, biziposa, sartzaro egoki bat izateko, ikertu inberdia gauzak, eta asosak bihardia, bakazue, hemen bizuna, zuen ekarpenak iteko, eta egun bertan ebai, deitu, eta alde zuen guztia bertan jarri. Bueno, osagaien bilagoaz, eta gero mingaina eman berdio, bale? Bueno, hemen txe, profiterolak iteko, profiterolak, otxusak edo relampagok iteko masatxua prestatu behar deu, baina gaur ez gea gozuak inibiliko, gazillak inibiliko gea. Eta masa hoi prestatzeko iten dana da, ura, gurina, uretan jarri, behin urtutzen danian gurina, botatzen dio, irina, gaza tanto bat, lehortu iten dugu hori zutan, eta gero, zutatik kanpo, pixkat, epeldu pixka bakarrikan, eta hor ja, arrautzak gehitzen juten geha, eta arrautz guztiak gehitzen dizkeunean, mangatxo batian sartzen dugu, eta laberatzeko ontzi baten jartzen dugu, eta profiterolak laberatu ditugu. Ge hori, ingo dugu bete brandada batekin. Brandada ingo duguna da, hemen dakau, eskaia, erromerua, baratzuria, esnegaina, esnia, patata, intxaur moskatua, gurin eta bakailua. Ingo duguna da, bakailua uretan egosi belarrekin, behin egosita da honian, mamila ateako jau, asalak enduko jau, bazkan arantzak eta kendu, eta ingo deuna da, hemengo bi baratzurialekin, gurinakin, esniakin, esniakin, eta patata egosiakin, dena ondo naztu, botako intxaur moskatua, eta patata egosiare bai, Eta ingo deuna da hori bai mangatxo baten sartu, eta ingo dutu gero profiterorak iriki, bete, txapela jarri, eta horri gainetik botako jau, saltxatxo bat, krematxo bat kasu honetan, pikilluana. Pikillok ingo ditugu, batzu jakin salteatu, behin goxatu ditugunean esne gaina botako jau, birrindu, iragazi, txukun jarri, eta
platera natu. Ados? Ze goxo. Ze goxo. Bai, ja dastatzen hasi gaituk, Bai. ezta? Agurra Bueno, daukate. martxan jartzeko. Hemendikan. Nik hau zutan jarrikoet, lapiko ateakoet hemendikan, eta lapiko bertan inbiar da, eta makil bat egin astuko dugu, Ura eta gurina esan, eta gero irina, eta gero zutatik kanpo arrautzak. Eta bestalde ingo deuna da, bakailua egosten jarriko dugu, baina eta patata ere bai. Biharko itutena da, hemendikan, 3 baratzuriale zurituta, bueno, 4, 2 horreako eta beste 2 honeako, bale? Zure kontu, erraz, ezta? Vale, bai. Zukalde moldatze altzea. Gutxi. Gutxi? Bai, Bueno. dastatzea. Dastatzen ondo. Oso Bueno, ondo. edo zen kezka, hemen naho, eta bilon Vale. artian ningo dugu, zake arazoi gabe. Vale. Patata egosteko ontzitxo bat hartukoet, vale? Eta bakailo egosteko beste bat, vale? Hemen txe. Patatana, eta hemen txe, bakailuana. Venga, nik zuak martxan jarriko ditut, eta aldi berian kontatu behar diguzu, Arrigorriagan, festival berezi honetan ze topatuko dugu. Humorea seguru, ez da? Humorea Hori ziur. ardatza da, ez da? Bai, azken finean, bueno, honekin hasi ginenean, ja duela, ez du goratzen, 24 urte, erraz esaten da. Gu ikusentzunezkoen mundutik gento zen, eta pentsatu genuena zen, hori, nahi genuela gure herrian, antzoki berri bat geneukala eta film laburrak eta zinea islatu. Ez da azken finean ikusten genituen beste jaialdi batzuk, ezin genituen film horiek gure herrian ikusi, eta esan genuen, hau montatuko dugu. Eta urteak pasa, hala ikusi dugu, humorea falta dela jaialdi piloetan, eta bizitzan, oro har. Eta humore gabe noagoaz, Hori da. Ona. Eta planteatzen duguna azken urteetan da humorea ez izatea bakarrik esaten den, ezta? Komeria, ez izatea bakarrik komeria edo komeria txuria baizik, eta izatea baita humore beltza edo, bueno, era guztitako humorea, azken finean. Eta batez ere jendea humore horrek pentsararaztea. Eta esatea. Osa, jendia martxan jarri aldi berian, ez da? Hori da, esatea, honekin barre egiten dut, edo egin dezaket, edo ezin dut barrerik egin. Hori da ideia. Azkenian ia danakin alda barrein, hombre, beti norbait minduta sentitu aldu, baina pentsatu behar da, humoretikan, edo zein daukala, sirikatzia komedia tarten, edo humorekin hartu berdiala gauza, zeatik gauza dazkaunian azkenian honeako, txarreako, humorei gabe berdina izango gaitza, ez da? Ez que oso zaila da... Ja, zuri tokatzen zaizun nian, Claro, beti gauzak izaten da, ez aldatzen da, dira. humorea dela drama gehi denbora. Ja. Pasatu behar dela denbora hori, eta baita askotan esaten da, humorea dela gizakio daukagun erreminta bat, daukagun bizitza itxusi hau, edo nola aldatzeko. Ja, loratzeko edo Hori pixka da. puntu on bat jartzeko horrei, ez da? Hori da. Bueno, eta bertan, zuzendari bezala. A Hori ber, da, bai. zenbat lan inbiar dezu, zenbat gauza tokatzen zaizkizu ditia bertan. Azken finean gara oso jaialdi txikia, Bai. eta horregatik nik uste dut lan gehiegi egin behar ditugula, zuzendari moduan, eta ekoizpena ere, gero lantalde izugarria daukagu, eta pilo laguntzen du, baina tokatzen zaigu denetarik hor dauzkagu programatzaileak, daukagu ekoizpenean jende pilo, eta, bueno, jende gutxi jaialdi baterako. Eta askotan guk ere lan hori egin behar dugu, edo lagundu behar dugu. Azken finean, zuzendari moduan, egun bazara pizkat, hor... Danan gainean, danan gainean. ikusten, baina... Katerinare bai ematezu, zukaldian bai ematezu. Batzutan. Ia, eta bitartekoan ogin moztuta, Segun aurrekontua. Segun aurrekontua, ondo. Bai. Eta bertan, zenbat labur metrai dabe? Esan dezu 5 egun, aste baten dijoala historia, ez dakit nola dagoen osatuta, aurrenengo eguna, bigarren eguna, egun guztitan danetik egongoa, egun batzutan gehiago labur metraia, beste sola saldik. Normalean egiten duguna da, egun guztietan, iztekitaldean izan ezik, larun batean izan ezik, egun guztietan, bueno, eta egun horretan baita, labur metraia dauzkagu. Guretzat, fin laburra da esentzia. Osea, da, zinaren ama. Askotan esaten da dela nahi txikia edo, baina da ama. Zer, hor hasi zen dana, ezta? Eta horregatik ematen diogu horrelako garrantzia. Eta egituratu dugu, edo jaialdia egituratzen dugu daukagu atal ofizial bat, eta lehiaketa bat dago horretan,
Guztira aurten jaso ditugu 300 piku film labur nazio arte mailan eta bai, normalean jaialdiek jasotzen dituzte 1000 eta horrelakoak, baina karo, komeriazkoak ez daude horren beste. Eta jaso ditugu 300 bat film labur, eta gero hori egiten dugu hautaketa bat atal ofizialerako, atal ofiziala banatzen dugu 3 ataletan, jaja, estatu mailako atala, jaja, atxez, kontuzenekin. Vale. Ez nire ja bezala orduan, nire jota da, nazioartekoa, eta gero karkar dela euskalduna. Horretan ETB-ko ezten du. Eta zenbat aukeratu behar dituzue 300 horietatik gana? Azkenian, danak ikusi beharko dituzue hor hautatzeko bihar dianak, ez da? Bai, 30 bat hautatzen ditugu, eta gero beste 20 beste ataletan daude, beste 20 film labur. Izan ere, daukagu beste atal bat deitzen dela Irribarri, hau da eskolako umendako atala, eta hor egiten duguna da aktore batekin, Alasne Ortegarekin, Alasne Astorgarekin, Alasnek egiten dituena dira zenbait, ez dakizelan esan, dinamika sortu, eta umeekin ez bakarrik filmak ikusi, baizik eta jolastu, abestu, eta hor bada eskolako ikasleak ere mundu honetan hasteko, ezta? Eta gero daude, badaukagu baita foko bat, ondino ezin dizut hori esan zein izango den aurten, zeren izango da sorpresa. Sorpresa bertan. Bai, baina gero badauzkagu, urteetan izan da, adibidez egin genuen foko edo Kolombian, beste bat izan da Italian, eta horrelakoak Iaz, Axel Casas eta Ronkete izan ziren gure fokodunak, eta beti egiten ditugu horrelako. Mundu guztiko laur metraia dazkagu hor bertan, Urtero dauzkagu, azken urteetan hasi gara nazioarte mailan jaialdia izaten. Eta indarra hartzen nahi da jaialdia, zemat urte dijo hau martxan? Parkatu, horrela zuela. Betu, bat xerratu horrela, hoi piperrentzako, eta bi utziko ditugu osoikan, gero bai bakailuakin eta gainuntzekoakin birrintzeko. Ados? Oso ondo. Eta, orduan, zenbat urte zuazteia historionekin? 24. 24 urte, Emeretzi urte geneuzkanean, ja ez dugu goratzen. Emeretzi urterekin hasi ginen, bai, unibertsitatean geundela, eta horaz eginen ikusten gure referenteak ziren Borjako Beaga, Nacho Vigalondo eta hauek, eta horaz eginen pentsatzen Arrigorriagan igual horrelako jaialdi bat sortzea merezi du. Eta gainera, hor laguntza izan genuen, zenbait zuzendarien aldetik, adibidez, Kepa Sojo egon zen hor lehenengo urtetik, uste dut hemendik pasatu dela ezta. Bai. Kepa Sojo ere hor izan genuen lagun, eta beste zenbait asko, ez ditu esango izenak, zen norbait astuko zait, Gorka Ginagalde eta Gurtxe Beik, eta horrelakoak beti izan dira hor lagun, eta bueno, horrela seginen. Beti, azken egunean, sariak banatzeaz gain egiten duguna da omenaldi bat. Eta aurten omenaldia egingo diogu Sekunda La Rosari, Sekunda Espainiar aktorea, eta aurten adibidez izan da ezaguna, zeren Onda sari eraman du Superstar telesailarengatik. Eta gero aurten sari berri bat sortu dugu, lehenengo egunean 15ean jarriko duguna, eta da gutariko bat saria. Eta aurten gutariko bat izan ezik, 2 izango dira. Eta gutariko horrek zen nahi du, esan, bertakuak edo... Euskaldunak, bai. Eta Euskal Herrian, umorea eta landu dituztenak. Eta izango dira Jon Plazaola eta Itziber Garmendia. Jon Plazaola ere urtetan egon da jaialdian eta oso lagumina da, bai. Hemendik pasata daude bilak, bai. Bilak daude pasata. Eta behitu hemen, zein detena, horrena arrautza bat. Gero bestia, hau bai banaka sartu berdiala arrautzak, txiri-txiri, ikusten zuen guandikan hartzen dula honek. Batzutan igual 3. arrautza botatzen ja ikusten dezu nahiko biguina daola orea, orduan ez bota gehiago, Baina ikusten bazo guandikan nola gorputza baitu, 2 bota izkio eta guandikan 100 gorputzaka. Nik uste beste 2 harrapatuko ditula. Guaingoz bat botako eta gero ikusiko beste bat hartzen duen edo ez. Ondo, eta sariak horiek, zenek kudeatzen duen? Hor badaukagu epaimai bat. Aurten epaimaikideak izango dira Nerea Mazo, aktorea. Bai. Borja Crespo, eta gero Bea Hernández. Bea Hernández da Benidorm Skyline jaialdiko arduraduna. Eta saiatzen gara, hori begirada ezberdinak izatea beti. Eta gero eurek ematen dituzte, aukeratzen dituzte sariak, eta esan behar du gainera guk sari hauei, ez da ekonomikoa, eta baita ematen dugula hor
trofeo bat, eta deitzen diogu jarri genion izena txantxarri. Txantxa gehiarri, horrelako izen. Ona. Eta segunetan izaten da sari banaketa, pentsatzen azkenengo gunean. Azkenegunean. Dana ikusita gero, ez da? Bai, bi ekitaldi dauzkagu hor, irekira ekitaldia, aurten Maria Cruixankek aurkeztuko du ekitaldia, eta gero bukaera hori da astelenean, 15ean, eta gero bukaeran dago beste bat, Landero eta Ola izango dela gure MC-a, gure master. Bueno, lagunak, hemen txe, behitu, ni hemen eurra ematen honok, Bai, ikusi zeitu, bai. Emoten honaiz, baina ni hemen dinbidama. Bueno, hemen txe naiz, eta bagoaz erreportaia ikustea. Eta zehazki goaz, Kailua tabernara, Kailua nola esatea erderaz, baldakik? Ez dakit. Kailua. Itxasoko txorilla, tu. Txorilla. Bai, albatrosa. Ez, albatrosa ez bestea, gaviota. Bez. Gaviota. Egin naiz. Bazen Kailua tabernara, guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, ni Jon naiz, eta Kailua tabernan gaude, Egiako auzoan, eta hemen egiten dugun pintxo bat aurkeztuko dugu. Kailua taberna 2019an ireki genuen, nire bikotekeidearekin, David, egun oso uritsua izan zen, eta oso urduri ginen, baina orduztikan ez dugu lanari utzi egin. Kailua taberna izenarekin hemen zegoen taberna, gu jarraitu genuen izena, ze gustokoa genuen, eta gainera hemen plazan Kailuek egan egiten due tabernan goran. Orduan mantendu genuen, izen hori gustoko genuelako. Eta justo tabakalera onduan gaudela, eta hemen egan egiten due Kailuek. Gure bezeroak, auzokoak dira danak, iaia danak, eta baita ere tabakalerako lankideak. Egunero bazkaltzea eta zehose hartzea etortzen dira gure taberna txikira. Janariari dagokionez, kartatxo badaukeu, pintxoak eta razioekin, eta egunero astean zehar eguneko platerak eskaintzen ditugu. 4 edo 5 platera etxean egin da, eta batez ere guain hotza datorrela, salda badago ere. Hemen taberna Kailioan gustatzen zaizkigu gure paretak beteta gotia, orduan artistei guzteizkiogu bere argazkiak eta pintura jartzea haien erakusketak iteko. Eta hilean behin iten deu bermuteke bat eta musika jartze deu, viniloekin eta dantza eta bermuta dateko. Taberna Kailioa leku oso berezi bada, txikila baina oso berezia, jende diferente pilo bat etortzen da, gazteak, langileak, hainbat pertsona diferente, eta hemen xarma nabaritzen da, pixkat guregatik eta, jendetza egiten duen kolorea ematen dio leku honi, ezta? Egunero etortzen da gure bezero bat, besarkada baten bila, ze berak esaten du anekdota bezala, egunero besarkada bat hartu behar deula. Orduan beak gure besarkada bat hartzera etortzen da, eta kafia. Orain, taberna Kailioan egiten dugun errezeta bat prestatuko deu, eta sukaldera bagoaz. Guazen. Orain, sardinaketua prestatuko dugu, gure tabernan asko eskatzen due, eta pintxonetako zoragarrienetakoa da. Lehenik eta behin, guakamolea prestatuko deu, horretarako aguakatea hartu, bitan banatu, atera, gero lima zukua ingo dugu eta bertan botako dugu. Tomate pera hartu, zuritu eta zati txikitan berriz ere hortxe sartzeko guakamolarekin nasteko. Gero gatza botatzen dugu, olioa eta zilantroa. Honekin guakamolea prestatzen da. Bigarren elaborazioa tazataztiaren saltsa da, eta horretarako Dijon mostaza, olioa, eztia, gatza eta limoizukoa behar dugu. Hori dana bol batian sartu eta dana nahastu ondo-ondo. Saltsa hau kolore argitsu bat hartu behar du eta dana osagai guztiak oso ondo nahastuta egon behar dira. Saltsa hau ez dugu asko jarri behar gero pintxuan, ze guakamoleak eta sardinaketuak
bere zaporea dauka eta ez kentzeko hori. Orduan, pixka toke hori emango diogu mostaza eta aztiarekin. Urrengo elaborazioa tomaterrea da, eta horretarako labean sartu behar dugu 15 minutu. Labean sartzeko gatza, olioa eta albaka lehorraz jartzen dugu, eta 15 minututan txigortu egiten da. Urrengoa, briotxo gila erre behar dugu sartaian, horretarako briotxa zatitu eta gurinarekin sartaian jarri eta erre pixkat arte. Orduan ateratze dugu, gero pintxoa jartzeko gainean. Beste tabernatan Donostin, normalean ogi tradizionala edo erabiltzen du, eta guk beste bueltatxo bat eman dugu pintxoari eta ogia erabili beharrean briotxa erabiliko dugu. Enplatatzeko egiten dugu, erre dugun briotxa jarri platertxoan, gero sardinak etua gainean jartzen dugu, hortxe bertan sardinan gainean guakamolea pixka mangarekin jartzen dugu goian, gero 3 tokezito ematen dizkiogu mostaza saltxa eta tomaterrea jartze dugu. Azkenik, tipula jartzen dugu, tipula moria eta tipula frigitua. Eta platera paintzeko kale berrotea jartzen ditugu gainean. Bueno, Joseba, hau da gure sardinaketua, eta nahi dezunean probatzera etorri, eta mila esker danagatik. Agur! Hau, Paion, gora, kaioa taberna, eta egia zan, ze pintxo goxuen jiken, briotxo horrekin orantxua hori, eta gainean da jarri diokena, txapeldun. Mila esker, eta urren arte. Gurian jarraitzeko indeuna da bakailu atea, baita ere atea patata egozita kaula, gero dena birrinduko deu, eta birrindu ostien, ja inda da, gau da, inbiar dena da, gero profiteroa bete. Ningoten hau, mangatxoan sartu, ontzin jarri, eta laberatu. Eta hemen inbiar deuna da, behitu piperroiek, halko genuen pixka goxatu batu ja, eta gero piperra gota, baina piperrak ondo goxatzeko, ingo deuna da, lehendabizi. Batzuak hemen xerratu dituzuna, ja, bertara bota, olio pixkatekin, puskatekin, goxatzen jarriko ditut, eta zuk aldi berian ingo dituzuna piperrak txukun jarri. Eta txukun jartzeko, behitu bat ingo izut. Irikitzen zu, eta bertan dazkaun, azitxuak, atea egiten dizkiozu, atea dizkiozu denak, eta jartzen dugu ja, mamila bakarrikan, eta hola jartzen dizkiozu nien danak, hau ja egukiko dugu ja gorrituta pixkat, eta bertara botako ditugu goxatzea, Primeran. Venga, hoi zure kontu, bueno, eta badakite bai bertan humorezko laborategi badakazuela. Zer dekori zehazki? Zer da hori? Hori... Nera eta handik ateako guan igual, Ziur, bai. Moriare basekak eta horrek gainian. Bai. Zer da Humoria Lab? Humoria Lab, azken finan ikusi genuen, hori sumatu genuen, komedia gutxi zegoela, eta jaialdi askoetan ez zituztela horrelako filmak hartzen, eta badakigu zer gertatzen den programatzen ez denarekin, azkenean, are gutxiago egiten dela. Horregatik oso garrantzitsua da euskaraz programatzea, emakumeen filmak programatzea, eta komedia programatzea, eta horrelako normalean ez diren ikusten filmak programatzea. Orduan, esan genuen, joango gara, mira, eta sortu genuen, ez genuen ikusten inun bez horrelako laborategi bat, badago bat Italian Torino Comedy Lab deitzen dena, baina hori da batez ere film luzentzako. Eta esan genuen sortuko dugu bat, eta egin genuen lehenengo saiakera bat Erandion, eta oso ondo funtzionatu zuen, batez ere inguruak eta zenbait masterclass delakoak eta prestatu genituen, eta ja iaz Getxon egin genuen horrelako Humoria Lab Getxon, eta proiektuak ekarri genituen, laburrezko eta film luzezko proiektuak garatzeko, eta osari batzuk eman genituen, proiektu horiek egin ahal izateko. Aurten, Arrigorriagara ekarri dugu dana, Arrigorriagan izango da Humoria Lab, eta bospasei proiektu egongo dira hor, film laburreko proiektuak, eta gero sari potenteak dauzkate, eta horrekin, film labur horiek garatzeko. Azken finean, bultzada hori behar dituzten proiektuak garatuko dira, baina ez da hori bakarrik. Barkatu, ez da hori bakarrik, sege jo da... Ez que azken finean ez da bakarrik dirua edo horrelako sariak izatea baizik, eta dauden jartzen ditugun hitzaldiak eta
potenteak dira. Duela bi urte egin genuen bat, deitzen zena Me parto el OST. Bai. Eta zen... Zer da OST? OST da Original Soundtrack. Vale. Berdin geratu naiz. Banda sonora original delakoa. Vale. Bai. Eta ekarri genituen Aran Calleja eta Muchacha Nui egiten dituen soinu bandak, esateko zein den hori garatzeko prozesua. Horrelakoak ere egiten ditugu eta jendeari gustatzen zaio. Zen azken finean hor... Bordun leku fisikoa baino gehiago da, ez da? Zer da, bertan daude jere bai, ez dakit, ikasle, oirakaslek edo... Ikasleak etortzen dira, baita, profesionalak... Baina txarlak daude edo ze topatuko dugu bertan? Itzaldiak, networking deritxoguna, hau da, jendea hor biltzea eta... Elkarlanian ibiltzea. Eta gero, proiektu batzuk erakutsiko dira, eta hor egongo da epaimai bat, honetan ere, sari batzuk emateko. Ona. Eta ikasleak horrea bertara zertara jutea zehazki. Bueno, ikastea pentsatzen den, baina ez dakite bai lanea iteare bai? Hombre, ez daitezela ja lanean. Dudik gabe. Gehien alanian ikastea gaina, bizita hontan, Ikasin behar da, baina lanare bai. Hori da. Ikasles berdina dauzkagu. Alde batetik, Irribarri programako ikasleak eskolatik datoz, eta horiekin landu nahi duguna da, umeak astea ja zine munduan eta irrien munduan. Gero badaukagu, umore alabeko ikasleak hauen nagusia dira, noski, zinea ikasteko eta, zebero, ze ondo. Ze goxo, Bai. Baita prozesu horiek zelan garatzen diren ikusteko, prozesu osoa eta zinemagiak ere, azteko. Eta gero, daukagu aurten jarri dugu programa bat kontziliakzioa deitzen dena. Guraso asko etortzen ziren gure gana ezin ditugu arratsaldeko filmak ikusi. Eta orduan, guk lehen esan bezala ez ditugu nahi publiko pasiboak. Orduan egin duguna da, gurasoak filmak ikusten dauden bitartean, sortu ditugu tailer batzuk, eta tailer horietan umeek garatu ditzazkete zenbait zinearekin zerikusia dauzkaten tailerrak, eta hor ere bide batez zineaz inguratu, ez da? Ze ona. Eta zenba jende hartzen dezu hor edo? Hori adibiz urte guztin dago martxan edo bakarrikan goen sasoi hontan edo... Berez, aste potentea hau da, umore alaurreko astea, abenduan. Baina gero urtean zehar dauzkagu zenbait ekintza, adibidez duela gutxi izan dugu komeriazko tailer bat, hor Ofeskak-ekin, badago programa bat, Ofeskak, eta horrekin batera, Eskak da Bartzelonako eskola bat, eta horiekin lankidetzan garatu dugu proiektu bat, eta gidoizko tailer bat egin dugu, eta hor egon da jendea, apuntatuta, oso lan politak atera dira, eta gero daukagu gauza bat deitzen duguna umoren kortur. Eta da tur bat egiten dugu urtean zehar eta leku ezberdinetan, eta eramaten ditugu zenbait lekutara irabazitako filmak, edo adibidez Bogo Shorts, Kolombian, hori da oso jaialdi potentea, horretan daukagu atal bat deitzen dena berez umoren korto bertan, eta horra bidaltzen ditugu zenbait film labur, eta gero badaude bakariz izlari batzuk bertakoak, eta egiten duguna da bakar izlaria eta film laburra, bakar izlaria eta film laburra. Gauza erraiten aizate, eta egia esan, azken aldian esan dezun bezala, inbeste drama dago, eta inbeste historia hori, eta inbeste gauza hori, kotillo asko eta umorea gutxi, ez da? Eta beharrezkoa gala azkenien esan dezun bezala, ez da? Zango dizu gauza bat, egiten duguna oso txuloa, Abizinen. Abizine da estatu mailan dagoen oso jaialdi potentea. Eta hor, gastroexperience delako gauza bat dago, eta lau sukaldari oso ezagunak, egiten dute hor, zelan ditzen da, show cooking bat. Orduan, jartzen dugu umorea laburreko film laburra, eta gero eurek reinterpretatzen dute, eta garatzen dute hori. Eta ateratzen dituzte hortik pintxoak. Eta jendeari eskaintzen zaie, ardoarekin, ondo sartzeko, eta benetan oso momentu potentea da, zeren jendeak barre egiten du, eta gero disfrutatzen du film laburraz baita. Ezin hobe. Gauza, gara egiten aizate. Eta guztia, ninpezaten kostea handia eukiko gula, ez da? Ez dakit nola moldatzen esaten hau dena garatzeko eta aurrea eramateko.
Edo lan askuten dezuen musutruke bai, edo... Aurten, hor bildu gara zenbait jaialdi, Bai. horretaz hitz egiteko. Hau izan zen, Zaragozan. Eta pena bat da, zeren ikusten dena da, jaialdi handiek badaukatela, azken finean, badaukate dirua eta moldatzen dira. Baina jaialdi txikiak garen askok, badaukagu hor lan bat egiteko iragan sostenibilitatearen alde. Eta ez bakarri sostenibilitatea, ekosostenibilitatea deritzoguna baizik, eta azken finean, jaialdi bat urte batetik bestera garatzea oso zaila da. Orduan, sostenibilitatea ere bilatu behar dugu, ez bakarrik, esparru horretan baizik eta ekonomikoki. Eta hor, eskertuko genuke baita, ez bakarrik entitate publikoak baizik, eta entitate pribatuek hor esatea beitu. Proiektu hau polita da, oso ezberdinak daude, gurea komeriazkoa da, beste batzu daude, ez dakit, beldurrezkoak, denetarik dago. Baina hor bai, lankidetza bat egotea, publikoa eta pribatuaren artean, proiektu hau egaratzeko. Eta udana aurreka aguteko, ez da? Guk, momentuz, ondo goaz, baina beti hobeto joan gaitezke. Bikain. Bueno, hementxe, ikusi ezu, piperra hau goxatzen nahi dia, ingo deuna da guain. Zua getxi saltakak etxegi eziteko, ez negaina botako jau, eta utziko dugu goxatzen hemen azkenengo puntua. Hau goxatzen da nian ja, gero birrindu, iragatzi, txukun jarri, branda, antzako ikusi zu bakailua eta patata hementxe dakaula, gero gurina baratzurik eta hauek ingoitu eta aparte birrindu, gero bertara junda dena hor ondo elkartu, eta ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo gea. Primeran. Aioran jungo gea, artista hutsa da, eta gaur kandelekin dator. Goazen ikastea. Kaixo Joseba, Aiora naiz, Aizarnatik, eta gaurkoan garai honetako aproposaden zerbait egingo dugu. Kandela naturalak. Goazen prestatzera. Gaurkoan bi kandela mota egingo ditugu eta horretako bietako ere erle argizaria beharko dugu. Alde batetik blokeko argizaria hau erabiliko dugu, urtu eta olako kandela motak egiteko, eta denok etxean izaten ditugun kandela zapalauen edukiontzi hau berziklatuko dugu. Askotan ez gara ohartzen zenbaterainoko kutsakorrak izan daitezken eta zenbaterainoko kaltegarriak gure osasunerako. Normalean kandelatxo hauek parafinaz eginak izaten dira, petroleotikan eratorretako osagai bat eta hori arnasteak arnasbidetako gaixotasunak ekarri ditzake eta kaltegarriak dira orokorrean gure osasunarentzat. Eta bestalde egingo ditugu kandela luzeagoak olako argizari xaflak erabilita. Bi kandelak egiteko erle argizaria erabiliko dugu, operkuloko erle argizaria. Argizari hau ez da kimikoki kutsatuta egoten, justu argizari garbiena izaten da, eta erleek erabiltzen dute behaien zeldak isteko. Hemen barruan estia joango litzateke, eta esti hori ondutakoan jarriko liokete gainean geruza finori, argizari geruza finori. Operkulo hau alik eta garbiena izan dadin edo puruena, erlezainek estia ateatzeko garaian, irikitzen dituzte zelda hauek, eta horrazio batekin gaineko geruza finori kentzen dute, eta alde batera uzten dute. Aparte uzten duten operkuloko argizari hori, estiarekin kontaktuan egon denez, garbitze prozesu bat eman behar zaio, berotasunaren bidez ematen zaio, eta apartatzen dira bi atalak, eta ondo garbitu ondoren, horrelako urtu eta horrelako moldeetan jartzen dute. Horrela iristen zaigu normalean guri. Lehenengo kandela txiki hau egingo dugu eta horretarako erle argizaria erabiliko dugu. Erle argizari blokea baldin badaukagu, txikitu egingo dugu hobeto urtu dadin. Erle argizari hau txikituta daukagunean lapiko batean urtuko dugu, zu bajuan erre ez dadin, eta minutu batzuk nahikoa izango dira, erabat urtzeko. Itxura likidoa hartu behar du. Argizaria urtzen ari den bitartean, lanak aurreratzen joango gara. Horretarako, metalezko oinarria hartuko dugu, eta bertan, kotoizko lokarria ondo istututa ipiniko dugu, eta silikona pixka bat emango diogu oinarrian itxatzita usteko.
Behin oinarria lokarriarekin ondo itxatxita dagoenean, argizari urtua botako dugu bertara eta osten utziko dugu. Argizari urtua segituan gogortzen da, beraz, 5-10 minututan, hotzetan ipini ezkero, ia prest izango ditugu gure kandelak. Lehengo kandela birziklatuak edo osten uzten ditugun bitartean, bigarren kandela bat egingo dugu, itxuraz politagoa izango dana, kandela luxe bat eta detailetxo batzuk sartuko dizkiogu. Aprobetxatuz, lehengo argizari pixka bat oraindikan urtuta daukagula. Lehenik eta behin, urtuta gelditu zaigun argizari pixka bat hartuko dugu eta molde hauetan ipiniko dugu, amaierako detailetxo hori egiteko, argizarizko erle txiki batzuk. Ondoren, hau osten den bitartean, argizari xaflak hartuko ditugu, erditik moztuko ditugu, eta kotoizko lokarri hau ipinita, biltzen joango gara, txurro bat izango balitz moduan, eta horretarako argizaria bigun egon dadin, hile lehorgailuarekin pixka bat berotuko dugu aurretik. Bestela hautsi egiten baita. Argizari xafla hau ere, beste erle argizaria bezala, operkuloko argizariarekin egiten da, baina kasu honetan plantxa moduko batzutan ipintzen dute argizari urtua eta hala zelda forma hau ematen zaio. Denok ikusiak izango dituzue halako kandela luzeak, argizarizkoak, baina erliebe hau ez dutenak. Horiek egiteko, hau egin dugun moduan, bilduko genuke kotoizko lokarrian gure argizari xafla, baina hemen erabili duguna baino gutxiago, eta ondoren lapiko luze batean ipiniko genuke argizaria urtuta. Hori prest izan da, kandela lokarriaren puntatik heldu eta joango ginateke pixkanaka urtutako argizarian sartu eta ateratzen. Hala, geruzaz geruza, kandela loditzen joango litzateke eta gure kandela luxea izango genuke, baina erlieberik gabea. Bueno, ikusten duzue, zer egin ditugun gaurko kandelak ere. Txikiak nahi izan ezkero kriseilu barruan egin ditzakezue. Eta hoxe, animatzen zaituztet etxean egitera, eta Joseba, bakit zuri ere erlekontua gustatzen zaizkizuela, beraz, animatu. Mila esker, urren arte. Hau, paiora eta eskerrik asko, ze gauza txukunak ititun, Bai, eta ni horri biltzen naiz, erletarten egia esan, azken garai hauetan ez da erresa izaten, bueno, guain hortxe daude. Negua pasatzen, baino listorrak eta barroak eta eharrak triskantzak hartziko. Ez di pixkat atea jat, Ez di pixkat eta propolegoare bai, baina bueno. Horri biltzea, borrokan. Goxatzen egia esan. Bueno, urren artea iora eta eskerrik asko. Gurean jarraitzeko, bitu bien piperrak, zeitxuragan, ematen moztuta da, hola, ez da? Hori guen, ur pixka botata errekuperatu ingo gendun. Baino, ur hori lortuko deu, birrengailuan sartzen desunean hemen, piperra behaiek barrun guendikan ur pixka badaka, eta horrekin lortuko deu hoi dena ligatzia. Ez badu ligatzen, aldeu gehu urtantotxo bagota. Baina ni ustez, bikain gehatuko la. Hoi bertara pasatzeko, ingozuna da, honekin lagundu, eta gero, dena ondo harrapatzeko, mingaina batekin hartu, eta dena bertan sartu. Zanten gero, iragatzingo deula. Baina ni ustez ondo gehatuko la, nola pepitak endu izkioken eta dana txukun laga jaun, batzu jasali gabe eta deu, piperra hasi gabe, eta ni ustez ondo birrintzen baek, bildurri gabe, xamurra gatu gara. Ikusten badu gurrumitu eskala, iragatziko dugu. Bueno, eta bestalde, nien meningo etena da, esan deun bezala. Ez nia eta ez negaina sartu, epeldu inditut, Zergatikan, gurina hobeto urtutzeko, eta gero nasketa dena hobeto urtutzeko. Bestela gurina, kosta ingo zitzaion, batzu jakin. Ingotena da, lehendabizi hau dena birrindu, eta gero bertara bota, dena naztu, mangatxo baten sartu, eta profiterora betetzen hasiko gea, bale? Bueno, bertan, jaialdian eoteko, zein behar da? Edonok bialdu alditu bere lagur metraiak? Bai, azken finean, eta ez bakarrik hauetarako, baizik eta baita badaukagu estetal bat dela no solo paja, arrigorreako ditzen dituzte pajeroak. Bertan paja hartzen eta usten zelako, pentsatu horrela, bai. Eta orduan daukagu no solo paja esateko, ez direla bakarrik arrigorreako eta humorezko laburrak baizik, eta emain nahi diogu aukera hor azten ari diren inguruetako guztiei, euren lanak aurkezteko. Horretan bai bakarrik Arrigorriaga eta inguruetako
zuzendariak aplikatu dezakete. Baina kasu honetan, beste ataletan, dago deialdi bat, eta hor, zure lan adibidez, lehen egin duguna, hori datorren urtean aurkeztu behar duzu, argi eta garbi. Vale. Eta bertan eoteko, ez dakit, nahi pentsatzen ez, sasoi batetik sasoi batea aurkeztu beharko diala, ez dakit, ze rekizito euki behar dian? Ba, errekizito nagusiena, edo nagusia, humorezkoa izatea. Gero, hortaz aparte, berdin digu, denetari jaso izan dugu urte hauetan, oso botatzen dut. Oso lan ezberdinak, eta batzuk inklasifikableak esako nuke. Eta, bueno, dauzkagu hor lan batzuk direnak, adibidez nigo horatzen dut, azken urteetan jaso ditugula eta gainera sari irabazi dituztenak, ba hor dago Txema García Ibarraren Misterio, edo Alex Reiren Fonorama, animazio bat, edo Enrique Buleoren Las Visitantes, pillo izan ditugu hor. Eta oso inklasifikableak dira, benetan, baina oso barregarriak. Garantzitsua barregarria, orduan. Eta nik prestatu jaten aleno adibidez, hori esan diak urrengo urteako, balioko ikela, O pizkat hobetu berdiat, edo... Agian pizkat, baina, bueno, lasai, zuk aurkeztu, eta hor dauzkagun programatzailea seguru asko behiratuko dutela begi honez, bai. Ondo, vale. Animatzen hasiko naiz. Bueno, hemen txein behar deuna da, Beitu, hauek. Zerradun labanakin hobeto, ireki, vale? Txapela ondoan jarriko deu, gero izteko. Vale? Brandada barrun jarri, txapela jarri, eta gero gainetik botoko jau, indeken pikillo saltza ehar hori. Ezin jau, ja. Eharki ligatua, ez da? Pikilloan urakin, nahiko izan da. Bai. Bueno, eta, Aitor, zure guztien, nondik etorri zaizu, pentsatzen, zure bai aurkezten dituzu zure laurmetraiak, edo bakarrikan zuzendari lanetan ibiltzen zea? Ni denetarik egin dut. Bai. Ikusentzionezko munduan, bai, eske pillo gustatzen zait. Eta, jo, bere garaian, Betizun egon nintzen lanean. Betizu programan, hor... mitikua. Errealizadore lanetan, bai. Oso ondo pasatzen genuen gainera. Hemendik badaude ere zenbait lagun lan egiten zutenak. Baina azken mola honetan, banabil gehiago hori jaialdien munduan, eske oso frikia da, baina egiten dut lan Albaceten, Abizinen, eta gero Txinan, beste jaialdi batean. Txinan, bai? Saint-Genen. Eta txino zaritzen zea, edo... Oso gutxi. Hasi naiz duela gitxi ikasten, zeren bestela ez diete zeu lertzen, baina bai, han kontsultere giza egiten dut lan, eta oso gustora, egia esan da, txinatarrakin. Eta berta jun behar gaiz, edo etxetik egiten dek lan hori, edo nola moldatzen dek? Ba, urtero behin joaten naiz, baina normalean etxetik egiten du lan. Azken finean, egiten dudan lana da, ni murgiltzen naiz beste zenbait jaialdietan, Clermont Ferrand, Cannes, Berlinale eta horietan, eta hor egiten dut hautaketa, begiratzen dut zenbait profesionalara ara joateko, baina gero bai, urtean behin joaten naiz Txinara, iaz anibili nintzen alfombra gorrian, gora eta bera, eta claro, ikusten ditugu hemen, ikusten dugu Arrigorriagako jaialdia, eta gero, zentzen dituela 15 milioi biztanle, horko jaialdi bat, eta ematen du Hollywood. Baina azken bola honetan Euskal Herria... Guztiz desberdina, hango humoria eta hemengo humoria oso desberdina da? Edo azkenian berdina da? Era bat desberdina, hori da puntu bat. Guk, humoria da unibertsala, eta aldi berean oso lokala. Bai, Oso zenbait kode dira oso lokalak. Bueno, eta amaitzen ari gala, Aitor. Bai. Jaialdira juteko, sarrerak, ez dakit, elkarrizketak entzuteko, nun lortu behar dia, nundik noa... Ba, beitu. Ibili behar gea. Gure sarrerak erabat doain dira. Mamak esaten zuen, entrada libre, salida palos. Baina kasu honetan, ez. Kasu honetan doan dira, eta gainera jendeak primeran basatuko du, eta gainontzeko ekitaldietara, bai bakarrizketetara, bai pelikuletara, Lonbon, edo bestetara joateko, jendea gonbidatzen dugu, etor dadila,
mesedez, etor zaitezkete herrira, baina etorri beti transporte publikoz. Vale, garrantzitsua. Erronka garbiko zigilua daukagu eta gara zentsu horretan sostenibleak baita. Oso ondo. Eta han egongo gara. Zuen zain. Bueno, lagunak, ikusi zuen gabonetako ze sarrera eharra indeun hemen, Krema eta azukrekin ondo gotea, baino, brandada eta piperrakin, Oh, la, eharra indio. Bueno, goxatu arazi denoi, eskerrik asko tortegatik. Zuri. Eta gabonak ez orion txua pasa. Hau, prestatu, txian, Egingo dut, erraz ematen du, Agur lagunak. Agur.